bosgarren gaur gorlan agian ezan esperatako emaitza garaipenagatik lehiatzen zenutelako, baina emaitza ona da, sentsazio onak dira denboraldi hasiera honetan, eta Euskaldun Txapelketako lider ateratzen zera asteburu honetatik. Emaitza positiboak dira. Bai, azkenean, gauza hor aurrean egotea da, ez? Momentuz gauzak ondo ateratzen ari da, lasterketa guztietan hor aurrean gaude disputatzen, eta azkenean hor aurrean egotea da garrantzitsua, gaur bosgarren, atzo hirugarren, eta azkenean sentsazioak onak dira eta ondo, gustora. Lehenengo pausoak eman da, lehenengo 2 hilabeteak dagoeneko burututa, hurrengo astean urteko zita garrantzitsuenetakoa, Bidasoa ostean, Valentziara dator. Bai, hori da, azkenean lasterketa guztiak dira garrantzitsuak, ez? Guztietan aukera dago gure maila erakusteko, baina egia da gaur bezala Gorla, hurrengo astean Valentziaga, azkenean lasterketa bereziak direla eta ondo egiten saiatuko gara, baina lasterketa guztietan bezala ahalik eta hoberen egitera aterako gara. Sentsazioekin geratzen da Iker Mintegi taldean ikuspegi da parte, pertsonalki aurreikusitako bidea betetzen naizea. Bai, azkenean esaten duen bezala, urtea ondo hastea zen intentzioa, esorren erritmoa hartu, esorretikan oso sentsazio honekin hasi nintzen, egia da gian emaitza atletikan ez dela espero bezala atera, baina azkenan hor aurrean egotea zen garrantzitsua, eta gero hemen lasterketak hasi zirenetik lasterketa guztien borroka nabil, eta hori da intentzioa ez azkenean irabaztea batek lortzen du, baina azkenean garrantzitsua beti hor egotea da, eta azkenean garaipenak etorriko dira. Jarrai ezagun, sortean. Eskerrik asko.